Konta iguzu, Kristina, zure historia, lauskitu egiguzu pixkat memoria. Bertsoa zer genuen, nor zen kantoria, noiz agertu zen lehen Andrasko txoria. Eta zergaitik zaren zu bertsolaria. Horra eskabidea, tanik erantzuna, 80 urtera doakit garuna. Orduan hasi gendun bertsoen jarduna, Andrak desiertoan geroa iluna. Arazelan joan zen sortua zeguna. Herrigintzan nenbilen talana gainezka, etxea ta euskara, inondik ez festa. Bertso eskolan berriz, mutiletan eska, baina plazandrerako ausardirik ez da. Non da emakumea, horra nire kezka. Kristina Mardara Zedrun, noz jaixo gintzan? Ni, 1958ko apirilaren 13 eta martitzena. Eta Isorretan, hori badakigu, baina Isorretako ze auzotakueaz? Bidin, horbe zehaztasuntxu bat esangunat. Isorretan, apuntau ninunan aitek, Isorretan jaixoiko moduen. Orduen Isorreta, Durangon menpe zegonan, 1926 anexionaute, eta zerbitzu guztizek Isorretan edo Durangon geunkena zen. Eta orduen, errestasunegaitik, Isorretako partien Durangon nahi jaune ipinite. Baina jaixo, Etxanoko baserri baten jaixo nintzunan, Isorretatik errekiek beristen gozan gaitu zen, justo errekien eskumako partie Etxanodon, gure etxie, gure baserrize, eta errekien eskerreko partie Isorreta. Orduen, esangurunat, gure hausue Oromino, hori don esan gure duana, Orominokoen honi, 3 herrik osatzen jaben. Isorreta zati handi bat, Etxano beste zati handi bat, Amorebietakoren bat bai jaun, eta gero, musikakue orain, Iborri izangunat, ze Iborri zunan gure gazte denboran hori. Eta ni, orduen, azten hon bentsetan da nungue, Orominoko esate jonat normalien, ze Isorretako moduen administratiboki, isetez Etxanokue, eta gero harremanak, zelan hausoko jentiegaz, harremana ondize daukogun, bat garien moduen, horrek nire karater, nire isekeran, eragin eukin jon. Irekiera horretan ez, horregaitik. Baina, karo, 30 urtez Isorretan eskondute egona zenez, nire burue Isorretako moduen jaukenat. Osea, nungo hasi Isorretakoe. Eta irabizenak? Horrepe Isorretako editxun? Mardaraz bai, Mardaraz Isorretako edon. Azken urte askotan behintzat etxakinat nondik etorriz izango da, baina. Eta Zedrun isetez, oraintzu jakitxunat, gure amailzunan, 2014, eta berrian ipini nahizunan bere hileta eskela hori, eta Euskaltzaindizen jabilenan Jose Luis Izundia,
deituztenan esaten beha, zelan do nire abizena zedrun, zegaz, ala zedrun, da, esan txian, nire amak libro de familian zedrun ipintzen jok, da, zedrun izango nok ni, da, zedrun moduen da. Eske ire osaba Karmelok, zedrun firmetan jon, eta orduen hori zelan da, berakantza ikertu izunan, toponimian espezialisti izunan don, Jose Luis Lizundia, eta ikertu izunan, eta esaustenan, nire zedrun abixen hori, Suizatik datorrela. Suizan jaun herri bat, zedrun izena dekona, alpitan goizen, eta, bueno, Googleen sartu nintzunan, da ikusen ezunan alandala. Zaustenan, Prusiako gerran, 1800 txakinatez matien dan gerrie, enongo horatzen noin urtie, Prusiako gerran, alde inbierxen eukia bila askok, familia askok, eta auretaiko bat zedruntarrak izan ziela. Batzuk Alemanian galditu ziela, beste batzuk frantzizara etorri ziela, eta frantzizan dauela zedrun zedilagaz. Espainiako partera etorri ziela, Asturias, Kantabria inguru horretan dauzela zedrun, eta hainbaten hortik eratorri izango dela Bizkaire, eta Bizkaiko ahoskeran zedrun. Eta gure haitxite, gero ikerten gendunan gaupe, haitxiten bateoko papeletan eta agertzen don zedrun moduen. Baina, klaro, bera hemen eubako baserri baten hasi jabienan, ama solterien semie, eta horrek arri jabienan hasten, eta hor ahoskerie zedrun, eta papeletan ja zedrun agertzen don. Eta, bueno, gu zedrun. Lehenengo abizena, bolta izuna geuk, gure ahoskerai. Orduen, zenide honik Karmelo zedrun, atezaine? Bai, nire aman urrengo edon, bigarren, nebi edon, niretzat osaba. Eta berak hasikeran zedrun eukintzunan. Baina bere elkarrizketa bat entzunte zikunat eta esangunat, kuriosue, ze oraintxe publikouko izun hau izorretari buruzko bilduma literarizio bat, antzineko testuekin eta osotu dugun euntxe aurtengo azokan aurkeztuko don, talde lanien eineiku edon, bertan Joseba Hernandia eta Xavier Bóveda epinintxosan idazle moduen, barruen agertzen gozan taldeko beste asko, geure partaiditzarekin, eta hor batu izunau, sartu izunau Karmelon elkarrizketa bat, eta ahotsata dana entzuteko moduen. Eta berak deklaretan joan zelan soldautzara joan birri xabenien zedrunek Afrikara joeti toko jakola, zedrunegaz. Eta orduen atletizen jokatzen ibilizunan, eta atletizek zelan konpondu utzezan papelak gelditu daiten urrau soldautzi egiten. Eta orduen zedrunera epinotzien, da berek alegetan junan, bera zedrun sala, baina haitena oskeri gaitik eta zedrunera pasautziela. Eta beha, zedrun eukintzunan, berape. Bai, kontu politxe. Bai. Onja, bertzotara etorritxe, Kristina Etxetik jaso unanik bertzozaletasune? Ni pentsetan junat baietz. Bertzozaletasune eta kantuzaletasune. Gure aitzek jaukenan oitxurie, bertzozarrak eta kantetako, eta batari entzunikoek bere sasoiko bertzolari zerit entzunikoek, koplatxikitzuek, eta horrek, guri gelditu jakusenak ez dakin, batzu bizerrak entzen, bestiek labrantzan, dan nobixi bioguzetan edo atan, kantetan ezunan,
horko urreko bisergin batek. Da, holako kantu, denbar sasoiko kantuek eta kantetan jozen. Da, gero bertzu zarrak, bebai, buruz ikesikoek kantetan joan zen, Marquesaren alaba, eta bestiek. Nebarri guztiz izun zen kantu saliek. Eta hortik, ni horregaz gogoratzen on. Gero baite, nire aiken osabaixeko batzuk, jeukienan grabauten trikitriziegas jota disko bat. Da, arek, pentsetan junat, trikitrizan dauen lehenengo diskue edo dala, mengo batek, mengo tilinok esaten dabe moduen, hori osabaixekoena. Eta hor tipe saletasun pixka bai sormenerako edo zer hori hartuna. Pentsetan hasite, holan izen litekela. Gero, bertzu bera zer zan, bertzu ezan edo ez, suerti eukin genunan guk, gure abade gazte bat etorrezunan oso minora, gero markinera behonzunan edo etxe barren etxakinat izan egon, Don Juanito Gallastegi. Eta horren bidez, hasi ginenan, euskerien goraberen kontzientzia hartzen. Bai bere edertasune, bere balizue euskaldun izetien kontzientzia eta horregaz batera kulturaren aberastasunek hartzen hasi gintzuna zen. Koru txiki bat antolatu junan, Andraskuena umie neskana eta hori, zandon, abotzurizek edo ditzen dan hori. Eta, aparte, kili-kili aldizkari egaz edo mogimentu egaz lotu gintzuna zen orduentxik, bere bidez, eta aparte, euskaltzain dire joeten gintzuna zen, niak ordetan on, 11 urte da zite, 15 bitartien edo joan nintzela, azterketa bat eitxera, eta hor, Bizkaiko neskamutikuek alkartzen gintzuna zen. Azterketia euskerasunan, eta azterketako arlo bat bertzolaritzi izunan. Buruz kantobi genduna zen gitxiendik 3 bertzo. Karo, ikesin bizunan buruz, eta bere bitartez ikesi genduna zen hainbat bertzo, eta, klaro, hor, igual teorizak eta ez sortziko ondizetan edo txikizetan edo neurrezek edo ez olakorik, baina bertzuek bai. Eta esate honaz, etxetik buruzekin jakin namesenak, gehi Juanito Neskutik ikesi gainuzena, hor ja hasi nintzunan, neure konture, etxien biherrien oiek egiten da biltzen nintzenien, bertzo txikizek egiten, koplak, puntuke, eta hor duen, hor saletzen hasi nintzunan. Bai, pixkate hori, eure konture, lehenengo oinarrixe hartu ikesi buruz batzuk, eta gero, hortik pixkat eure konture hasiera. Ondo. Eta geroia, nik entzun xonat, 1989 inguruen, justo, Senarra eta Bixok Durangoko ikastolako bertso eskolan hasi zinela. Bai. Ezta? Bai, 80 edo hor inguruen izango zunan, bai. Durangoko bertso eskolak eguna zen pare bat intento bertso eskoli sortzako. Durangon egon zunan movimentu bat edo kulturzaletazune euskariaren inguruen bebai gau eskoletako klase batzuk emoten. Eta hor uste zunat Juan Maria Areitio eta egon ziela eta hori. Baina hitzaldi modure edo intxabienan geixen bat zaletasun horren kontue. Eta ikastolik sortu zunan bere bertso eskolie. Baina bertako jenti edo irakasle jenti edo geixen bat apuntasunan kanpotik eta ez, eta uste zunat ezabela funtzionau. Eta handik pare bat urtera edo barriro ikastolan ibilizunan irakasle moduen garaiko Angelu Saola kapela bertzolarize, anaizi ebe, bera baino zaharraue,
bertzotan ibilizunan, nik nahi zunan ezetu askorik, baina bertzotan ibili ikue, eta berape bertzotan polito iten zunan irakasliek. Eta goguei jeukenan, bertzo eskoli sortzeko, eta orduen, jakin jeba gure saletasunek eta hori upada bat euskunan nia animauko ginen gogo eukela bertzo eskola bat eiteko. Eta da hola txik, apunta gintzen, zema, 80 inguruen edo. Hasik eran gutxitxo, baina gero hasizunan jenti arratizatik betorten, Zorrontzatik etorten, Eibartik, eta kuadriatxue egon gintzuna zen. Lehenengo urtien. Gero, bigarren urterako pentsagoan dunan, badakigune transmitidun bi hau eta gazti hau eri hasiko gozan erakusten. Eta bigarren urtien ja geu, hasi gintzuna zen pixka teorizak eta ikasite bertzo eskolak sortzen. Eta baukin genduna zen, 100 piku gazte, ume, ikastolakuek eta sartute, bertzo eskolak hor, bai. Bai, justo, bertzo eskolen zorreri ebe ez honain zene sasoi horretan txe, bertzo eskolen movimentue? Bai, klaro, eske ordureko, gu sortu ginen, guk bertzo eskoli montau gendunerako, lopategi ja ibilizunan ikastoletan, ikastola guztizetan ez, baina hasikerako sortzen, pixkat bertzolaritzaren inguruko klasiek eta emoten, teorizatzen dut hori. Eta guk eukin gendunan zubertie, gure hasi gendunien, 80 horretan, lopategi hasizunan guri be teorize espliketan. Noiz ipinen etorten zunan bera, eta zer zan, naiz eta kapelak azaldut eukin ja, beragaz hasi gintzuna zen trebesiak lantzen. Zelan azkenengo puntue prestatu bidan lehenengo kantuen hasi orduko jakiteko zerrak esan gure dugun edo zeren bueltan antolatu bidogun da hori. Nik lehenengoz lopategeri entzunotzezunan horrek. Aurretik kapelaga zeiten genunen, etorten zan ordenan, goiti berako ordenan, eta lopategigaz, bai hasi gintzuna zen pixkat zer izutxu hau. Eta ikastolako bedela izen zana, izen zunan Txo Alberdi, Jose Alberdi, bertzolari zarretaikue, nik kantuen plazatan dolan, naizunan ezautu, nozipeinien bai, gauza jaialdi bereziren baten edo, eta hori bedel moduen egon zunan, eta hori etorten zunan klasietara, beraz, horreko iten gendunan, ez maizu, baina tiretzeko moduen bintzet bai. Eta gero nozipinien areitio bai, baina areitio gehiago zunan, autoformakuntza bat euken bertzolari bat, baina ez teoriko ez zer. Eta orduen ikusi behiten bertzotan itxeko preparau bizan ipez. Zaten joan preparau einen bida bertzotan eta hori ez da, lortzen. Hortik sortu zunan, bai. Eta horko Durangoko bertzo eskola horretan emakume gehixabe bai jauena zen. Bai, irakasle, bertako irakasle pare bape bai, egon zuna zen, Eibartik etorten zunan beste bat, gero gai jartzaile eta epaile behibili izana, Mariason, Zorrontzatik etorten zunan beste bat, bai, egon gintzuna zen gehiago, baina etxabinan bertzotarako saltu emon, ez, galditu zuna zen antolatzaile moduen bai, baina bertzotara plazara ez. Bakarrik galditu nintzunan, bai. Eta plazia eitxetu onda, nortzuk zitsunan orduen nire bertzolari gustukoenak? Erreferentiek bakin, sasoiaretan erreferenti, Valentin enbeita eta Salvador Bera, Matxin, eta horrek, sali egintzuna zen nontzat, sarrenak horrezuna zen. Karo, Valentinen bertzu pepan eukena zen nik buruz ikesite eta referenti hori. Baina gero sasoi horretan, gu hasi ginen sasoien lopategi, azpilaga, mainukorta, eta honek zuna zen ibiltzen zienak. Nik jonen behita
Hasik eran ezautu nezo, klaro, jo nemeitan nire adineku edon, baina bertzotan gaztetatik egiten zunan. Ni gogoratzen non guk bertso saioek antolatu Orominoko jaizitan, da bera etorrezala bere aitegaz, bertzotan, Orominora, bera, prakamotxetan zaparrotxue, eta hori, baina hori gure sasoiko edo referente moduen, gehi jau Imanol Laskano, Gorrotxategi, gu, ja gaztetan, nobizioa seginen nien justo eta bizok hartu motorra eta joeten gintzuna zen Gipuzkoara eta bertso saioek entzuten. Hemen gitxi hau egoten zuna zen, hemen guk entzuten genduna zen, baina Gipuzkoan gehi hau. Orduen mobidu itik entzuna zen hango saioetara, bai. Baita iparraldera be bai, iparraldera gogoratzen hon behin ahetzen matin honek, bai. Eta euk saltue plazara, 1982 emon egin da. Bai. Akortaz nun izen zonan eta nor? Bai, lehenengo saioa izen zonan Orominon. Hori zunan lehenengo saioa, San Marko jaizetu zan aprilien, eta bertako kuadrillako bat gai jartzaile, Pedro Jose Zubizarreta, berak ipinizkuna zen gaizek, eta han ingen dunan lehenengo saio ebakin, urduritasun eta zera, eta gaixe pesan euskuna zen, zeintzuk izango ziren da pixkala zaitzeko. Eta, bueno, hoxe, San Markoetan izen zunan, San Marko jaizek aprilien 25 izetan duzan, eta Pedro Jose ipinizkuna zen gaizek, kantauan dunan, bueno, urduri, oso urduri. Nortzuk kapelagaz batera, beste garaiko bat etortezunan Zabala, eta bitin hori be Asturiasko lakuetan hilzunan ume baten bile ibilizuna zen Elorrizoko txakurtaldi eta olako txakur bat eukenan, eta ume bat galdu zala Asturiasko lakuen inguruen, eta hainbat egunetan topo eusini da bizela, eta joezuna zen ertzaintzan helikoptero bategaz ume horren bile, eta, bueno, pues, ezabila topetan da erretiretako momentuen, kangasera bajatzeko momentuen, sosketa hauen jabinan, zeintzuk joen helikopteroen da zeintzuk kotxietan bakatu, eta txakur da helikoptero eta danak atx baten kontra jo, eta bertan gelditu zuna zen. Euren artien neure lagun handi bat, anei garti burun ama. Bai, bertan, eta hau Zabalabe antxe hil zunan. Orduen, lehenengo saioen egon gintzuna zen, Angel Usaola, kapela, hau Zabala, justo Alberdi nire gizona dana, eta neu. Bueno, eta gerora pare bat urtien edo alkarregaz ibiliko gintzuna zen plazatan da holan. Laukote hori. Bai, geixen bat, edo binaka, edo irunaka, edo bai. Osa, justu azkanteti edo orduen, sarritzen, toko jana. Bai, nire geixen kapelagaz. Bai, geixen kapelagaz. Baina justo gaz be, bai. Eta gero, bertso eskolatik atzetik urtetan joen zan bat edo beste gaz be, bai. Paluko eta honek, bai. Honek gatozen txapelketetara. 1986ko txapelketan hausixen, elkartiek antolatuteko erenenguen, emakume bakarra izen zan. Bai. Amurrixoko zaioen kantaunanik, ezta? Bai, Murrizako saioen, kanto naizunan eta gehi jau ez. Zela sentitzen? Urduri, oso arduratute, bebai, nire arduri izaten zunan, gizonen arteko ensaio esuna zen, gizonen artien egin ebazan praktikak, gizonen artien plazan kantau, beti emakume bakarra. Naiz eta gaztetxo hauek, bastante gaztetxo hauek, ibili getxokuekin hor Irun eta bere iztien gogoratzen Iriondo, zer ibilizuna zen, baina ez zuna zen nire referente, ni baino gazte hau ez zuna zen ganera.
Eta nik emakumeen referentzia falta hori sentietan naizunan. Buruen konstienten intzunan, gizonen taldien ensaiaute, gizonen klitxek neukezela, zebertzolaritzan klitxek asko erabili dozan, lehen oin baino gehiago, oin sorkuntza garbi jau ikusten don, baina orduen klitxe asko erabiltzen zuna zen. Eta konstienten intzunan horregaz, eta bilurre ia ni be gizonak esaten dabezan modu horrek kopizauko nebazan, edo neure sorkuntza propizue erabiliko neban, ez? Ze konstienten intzunan emakumien intzela, naiz eta ez feminista. Orduen be, movimiento feminista sortute eguenan, hasi barri, baina sortute bai, eta naiz eta ni emakume kontzientzia eukin, enintzunan nahin ertzetara joten daben horretaiko bat. Eta, baina bai, arduratzen intzunan, ez kopixetako gizonen eskemak edo, ez kopixetako gizonen esakunak edo, esakerak edo, hori. Da nire arduri izaten zunan, neure sorkuntza ikie eta parte, neugandik urteneiko mezu propizuek esatie, eta emakumien alde hori agertzie, bebai. Garantizeuten neukenan alde bat presentzizena, ze konstienten intzunan, presentzize ipintiek bakarrik eraldatzaile esala, bera, ja. Gizonen askatasune pikin bat mugatu iken da bela bertzu kantaukeran segun zer esan eta zer. Horregaz konstienten intzunan. Baina zerbait mezue, ahozko mezue ere, gurizeten naizunan bota, emakumien alde edo emakumieri buruz. Presentzizia itxetu hon, eta nik alkarrizketa baten entzun den jaukenan. Eukezana, eure berbakin, esango juna. Suspense handia egoan zer esango eteen eman, nola egingo neban saioa. Izugarrizko isiltasuna nabaritzen eban saio guztietan, eta txapelketan bebai. Gogoratzen dut, izugarrizko isiltasuna egin zela, ni mikrofonoan nengoen bitartean, eta bertzotan hasi arte. Eta bertzo amaitu eta gero, jentean entxaloak txapeldu bati bestekoak. Eta saio gehienetan pasatu zaitu hori. Jenteak ez dakit behar zuen ikusi emakume bat horretza gainean, nik uste dut baietz, ze erantzuna hori zan. Nik bertzoa kantatu eta segiduan eskuak apurtzera txaloak. Eta egizidon. Sentimentu hori galditu jata, baina garbi, eta hainbat plaza sekunaz begizen biztan. Plaza askotan, eta txapelketan bebai. Eta nik uste izunat gizartiek biebala emakume bat bertzotan. Biebala. Bestela ezin junat ulertu erantzune. Karo, nire saltue, laro gehien hazik, laro eta bire bertzotan plazara agertzerakoen. Hortik aurrera, ganera esaten da moduen, tantaka saioek ez una zen egoten hainbeste, baina eukiten genduna zen, etxaginat urtien 15 bat saiora edo kalkuletan juna nik, eta ez ton seguridaderik hartzen, ik praktiketan espadon ez ton seguridaderik hartzen. Gero ni beti isenon saltza perejile, leku askotan ipurdize edo hanki ipini daben persona bat, sasoi berien magisteritza ikasten ibili nintzunan. Lehenengo eta behin sasoi berien ama nintzunan, ume biren ama. Magisteritza ikasten, gau eskoletan klasiek emoten, bertso eskolara joeten. 4-5 gauza batera, ondo ikie, ez don erreza. Beraz nik, bertzotan ezin naizunan ondoin. Baina konstiente nintzunan. Ezin nebala ondoin, baina enbi nebala eta emakumien nintzela. Orduen, denbora asko tardetan naizunan, gaixe emon eta konzentretan. Ze aurrien jenti ikusten naizunan, baina neure buruen zer esan gure duan esateko
enaizunan zetan egenterik ikusi. Horion, hausnarro hori falta jatenan askarreiki eta jentie baitxaroten. Dani konturatzen itzunan horregaz da, inoz, konfiantza handiko jentiek eta inoz, bai gogoratzen non Bilbon kantuen eta alaba Kristina publikotik. Eta nik jakin nok ez haustan, ez auto ikena izunan. Errazoi ez eukenan, klaro, hori. Baina jentien erantzun eixeten zunan, zoragarrize, vamos, eskeke, duda guztizek entzausten zen. Halako erantzun bat, euren barrutik urten da, ederra zunan. Bai. Eta kontrara, inoz entzun bihar izenuran kritikaik edo komentarixo dezerozoi publikoan aldetik, emakume bertsolari izatean? Ez, sekula bez publikoen aldetik. Ezkedon, ez, sekule bez. Oso respetua handiz, pentsen zelako respetua, zelako isiltasun bat, txoriri bezunan entzuten, ezkedon, itzela. Ez, sekule bez. Nik uste zunat gizartiek gure ebala emakumie bertzotan plazan. Eta beste bertsolarixen aldetik, gizonezko kidien aldetik? Bai, esangunat bat edo bi, esangunat eurekaz kantaute ganera plazan, behin edo birriten edo, eta bai da, ailega uizatenan ez don, nigaz kantetako esesko kontuen barri, feministien nintzela esan da, ez dakin, lasai, eskubide guztiz ez jaukien bako txabera gure da moduen pentsetako, eta nik errespeto nahi zunan hori. Holako pare bat, normala don, kosta haintxakon gizonari onartzie Andrasko bat bere onduen kantuen. Klaro, teik, segun zer esatu nan, ni mugatu, presentziz ez bakarri mugatu iken aizunan, Andraskoen tratamentuen. Ordura arte, ez bertsolari askok, baina askok joeri eukitzen jabinan, neskasarren tratamentu hori plazaratzeko bertsotan, edo eta ama moduen bai, aman alderdi honak eta ama ez dakizer bai, baina neskezarra edo putitxetara joateko alako komentarizu ezagun norzan bertsolarixe, eta horrezuna zen egoera batzuk, emakumie aipatzeko egoera batzuk, ez? Eta nik hori ez enaizunan onartzen. Orduen horrelako gauza bat aitetzen zanien, nik erantzunez seguramente beste era bateko emoten aizunan, eta bai, nik sentitzen aizuna zen mugatuten, nik azkanteta binien alde horretatik. Emakume bertsolarixeko dutan ikustie, ire amezetako bat izen dela uste jonan. Ire hostien etorri zitsunanekin plazare bat edo beste einunan. Ze sentidunan, zelan ikusten zitsunan emakume gaztie? Nire helburu esunan hori. Nire helburu esunan, ni banekinenan, nire isekeri eganera ezagutute, eta eremu askotan neukela neure lekue, ni banekinenan atxetik etorriko ziela emakumiek. Gainera esango dunat, nik bertsotan hasi nintzen nien, Arantzazu Loidia, neskatotxu esunan, baina ja despuntetan hasitxe zegonan bertsoen munduen. Eta nik uste junat, bertsolari ona zala, harin itxia bela nire gusturako, baina, inoiz entzuntzunat, bere abotza, bere goiko abotz hori, orduan, gizonezkoen abotzetara oitut egon gitzuna zen danoen belarrisek, eta bai gizonezkoek eta bai Andraskoek, abotz fin, altu, tiple dutxainan izelan ditzen dan hori, erabiltzen baixagienan taldeko konjuntu eitzeko abotzen zer horretan desberdindu egiten zuna zen, eta ez zuna nahin guztoko bertsolarizeko ikimizunan abotz timbre bat esan, eta hori.
Eta naiz eta esan, abostimbre hori egokiz izpasonan, itxaminan aurrera iten, eta nik ustizunat, Arantzazu arrazoietako bat etxakinat beste arrazoirik ozan, ze Arantzazu oso bertzolari, ona izin zunan. Eta, klaro, hori bazet horrenan atzetik. Eta horren atzetik beste batzu bebai, Amaia Agirre eta honek, klaro, ni baino askoz gazti hauek. Ba igual, 30 urte gazti hauek edo izango zituna. Nik Maialen Lujan biogaz, bertxotan egin amen lehenengo zaio, gogoratzen hon martxuen 8 inguruen ondarra bine izen zunan, berak 15 urte. Nik ize 40. Eta alde horregaz, baina, bueno, han ikusten zunan, Maialen egaz batera, beste batzuk, bertxotan oso trebe eta oso ondo eta kalidade honien itxabila. Nire aldien bebai. Nik nire adine gaitik beste mezu batzuk zabaltzen aizuna zen, eta eurenak. Baina banek izenan. Nire ardurarik handizena zunan horrek etorri eta geldituko etezien. Bueno, eube horrego intzenan, sasoi horretako horrekin batera ibiliko intzenan ni. Nik ondarribiko hori ez dakit, ondarribin izan, edo usurruien, ibia izan egon usurruien, Maialenek 15 bat urte, ni pare bazarra hoenon, igual neko ditxuna zen, 15 urte eta Maialen gazte. Gazti haue? Topaketa baten? Lehenengotako zailue, usurruien, emakumezkoena eta lehenik esan dena moduen, gaixek aurretik eman. Bai. Gaixek aurretik esan dena Espainian. Bai, lasaitzeko. Bai, hori egiten genduen. Bai. Bai, hori egiten genduenan bertsolari, nik hori egin otxenan ueun baten neugai jartzaile eta ueuko saio baten, ze ueun urtero joeten nintzunan ni udan, kursua amaitute gero udan, ikastaro bat egiten genduenan 15 eguneko edo egiten aizunan edo hilabeteko egun. Eta hor bertso saio bat antolatzen genduenan, eta gogoratzen hon, Laskao txiki ikarri gendule, Laskao txiki, Manol Askano eta beste ere maten ongo batzeko. Josagi repentzitan junat. Ekarri gendule eta lopategik ezostenan. Aurretik ezaion Laskao txikiri ezaion gitxigora bera zelan jungo dien gaizek, ez esan gaize, baina zelan jungo dien gaizek bai, ze klaro, unibertsitate batera kantetan eragine eukingo abela, eta lasaitu daiten, eta kafe bat hartzen urten gendunan, eta zango nunat, ez zunan beti egiten zan gauza, baina nosipinien egiten zunan gaizek esatiena, edo aurreratu zer bat lasai egoteko. Bai, batzutan igual bakarkaku eta hola aurreratu, baina han izen zunan usurru horretan gai guztixek, ikateuko lehenengo honegaz, eta gaixe izan hau, gero hau. Bai. I nos asientzenan bertzotan, gogoratzen duen ze urtetan edo? Eukenan, plazan, 15 urtegaz. 15 urtegaz asientzenan. Lehenengo pare bat zai hor, 15 urtegaz. Maialen epe hori deklarizunan. Geixau, 16 grazia bastante. Bastante. Gogu eukenat, amurizaz eta, Xabier amurizaz. Ze urte don hori? Bai, ze urte don hori? Ze urtetan paretango zen? Hori xaliken. Hor bai, latamaika horre bitin. Isengunan, bai. Xabier regazeta librien bastante. Edo ikasi naho nanik librien bertzotan. Bai. Xabier regaz. Bai, karo. Bera beganera oso lagun hona doan bertzotan eiteko eta hori. Ba esatu nat, nire arduri esunan geldituko eta zien. Ze, klaro, oso gorra itentxatanan niri, umiek etxien bat emateri itxibitzu zan. Edo ama, edo gizona, edo, klaro, umiek neukenan neure buruen neure haren ardurie. Eta, beste, gure artien, gizona eta bizona artien ardura batzuk banatute gaunkena zen da, umien arduri eta neukenan hori hartute gehien bat, eta, bueno, beste bat itxibier, bertzotan joeten nintzen bakotxien, eta nigo horatzen hon, ardura horregaz ez, ia geldituko etezien, eskontzen basuna zen, umiek eukiten bai jabiena zen,
Eskontzi ez zunan nahi beste problema, baina keska bapai basunan, ze hor pasetan dozan, ez ton, eskonduta gero arazuek. Eta, umi, baina harina esan guruna, ja, loturak eta lasaitu nintzunan asko ikusien ebanien, Oiane Perea, gogoratzea zelan saioek egiten genduna zen isurtzako Santagedan, eta gehienak emakumiek izeten zuna zen baten bat edo beste bertso eskolako Abarkaz edo Gorka edo, baina bestiek emakumiek izeten zuna zen nik antolatzen ebazan saioek. Urte askotan etorriaz, gero Oiane Perea bebai, Isiar edo Gipuzkoatik betorri zunan inoz, onintzen beita, Hortran Nabarta bebai, bat baino gehiagoten, Miren bera bebai, Sarri, eta itxasopaia edo tarteka, segun. Ze hori zeten zunan nik antolatzen damen bertso saio bat, orduen neuguren neban moduen ezatostina antolatzeko eta erabili nahi zunan emakume bertsolarizen promozioarako hori. Gero, bertso eskolako baten bat beti. Abarkaz edo Gorka edo inoz alaitz bebai uste izunat. Eta hor ja Oiane Perea ikusi nebanien, ire galderi erantzunez, konturatu nintzunan gelditzen hasiko zala. Ze saio baten, bere semen eusize, Unai, Jaixo Barri, eta 15 egunera etorrezunan, titize emon, plazan bertan, amari altzuen utxitzenan bere amari, itxian je, eta estenari zore egon junan bertzotan egiteko. Bai, urte horretan han egon nintzen dugu. Bai, eta orduen, pentsa nahi junan, Biba Kristina, ondo zoiez, lasai. Eta gerora, usuek berak, usu Alberdi berak, umieukin bertzotan jarraitu junan, hori zunan beste referente bat niretzat. Gero hau ja normaltzen, beste batzupe, ja umieukin je, eta hor gelditzen hasi zini ja niretzat izan junan, hau, egin je dau.